urriko zazero lan berezi kontako gaur pasauiakona edo aurreko egunetakoa edo. Bueno, ni leno adibidez, erosketak egitea jun naiz, hemen etxe albon dagoen supermerkatu batea, eta egia esan, nahiko harritu nago egoera batek, ze erosketa egin ditut, eta kutxazainana jun naizenean, euskeraz asinatzaio hitz egiten, eta hasieran naizta pixkat kostau zaion, eta nahiko etxo alegin dudan, azkenian lortu euskera zitea, tarteka bazekan galderan batola, eta gainea ni postu naborrek, ze azkenean galdetu dit, ea zenbaki bat justo zitzaion ateatzen, etzekin 37 nola esatezan, eta esan dit, komo segiz ez da ize, eta nik azaldu indiot, eta esan dit, ez da ize, eskerrik asko, ze azken aldin gehozta jende gehiago aizait gertuatzen euskeraz, ez da ize, eta mila esker, eta egia esan horrek aldatetikan harritu innau, eta bestetikan asko postu nau. Azkenen nik uste horrek erakuste gula, batzutan agian ez daudela oso agerian arnazgune ditzei egun horiek, baina behintzat pixkat edo landuta atea daitezkela azalera edo azaleratu daitezkela errexo. Nik uste hori bai egoera bardin izen leikela oso violentoa edo oso erosoa, eh? Osa, niri adibidez atzo be pasoia den antzeko, osea saiatu nintzen, bueno, mantendu naben elkarrizketa elebidun bat, bideoan kontan naben moduen okindegikoaz, eta akortan oso nio zentza senyorretaz, zentu nintzela egoera deseroz horren erantzule moduen, ez? Eta nintzela ni, hizkuntza zadatu behar neuena bere ongizaterako eta nire ongizaterako, ez? Baina gero, egiten duzu benetan, hausnartzen duzu denbora txiki bat, eta nio zu, jo, bera dabil bere hizkuntza berbaiten, inabil nirean berbaiten, eta jazta bio gauz eroso, ulertzen gara, ez da behar ezer gehiago, ez? Baina egia deseroztasun horrek sortzen zaituela askotan, edo behartzen zaituela hizkuntza zaldatzera, ez? Bai, bai. Bai, nik ditut dut zutendu. Ba, nik anez fruta den dara, eta badakit, oza, bera ez da euskalduna, baina ustu talabak ez dakit, euskara ikasgaia ematen dula, ordu nur bildu naiz, ea, opaka izo eta, no seke, eta esan dit, jo, ez dakit euskaraz, ditxo, guan, pixka bat eske, ditxo, ezin dut gaztelania zintzegi, no seke, eta esan dit, bale, ba, seinalatu edo zenbakiak eskuarekin egin, eta gola gonaiz, ba, lau, sagar, eta hola, baina, bueno, azkenean, berak esan dit, jo, sentitzen dut, baina oso gutxi dakit, eta esan diot, lasa egoteko, baina eskertu. Hori duñan? Bai, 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 nira guztuan, oza, konfiantzazko komertzio batera joan naiz. Ja, eski horrek beragin edeko, ze, azten mazaren bai, edo nuna gestikuleta. Claro. Eta azkenean, konfiantza eukita errexoa, ez? Azkenean ikusten maialen zuk aipatu ezuna, leheno. Ez ezagun batekin nahi bazea, azkenen batutan ez dakizu nola hartuko dune bai askota ohituta gauden hori ezitea, ez? Alegia, gaztelania ez pasatze hori nola hartuko dun. Bai, askotan pertsonan araberakoa da. Eta agian oso ondo hartuko du, edo ez dakit, ez dio garrantzi asko ikemango, edo beharra da jarrera erasokor batekin edo agerdakizuke pertsona. Orduan horrek bai kaberera gina. Egia da, ni justo atzoko kasuega salderatute Bilbora joaten azena lanera eta baizi atzen azela lehengo hitza beti euskera ziten, eta konturatzen az leku askotan hartan dala txartu, ez? Emoten duela desafioa zauzela sortzen, orduan, oza, jentak igual ulertu behar deuela, oza, elkarrizketa elebidunak mantente, bueno, ambiente eroso hori sortzeak oso klabea da, ez? Oza, zuk ez duzu behartzen, bera euskara hitz egitera, baina berak bezaituela zu behartu, ez? Eta hori apur bat katza da hori bilatzeko nik uste. Atzor arte do, ez nintzen nire erosotasunetik atera. Ba, negon demorosan nire lagunekin badirela euskaldean familia gazta. Baina, atzo dibiz, esan, venga, jarriko nire erronka hor martxan, eta joan nintzen kaletik galdezka. Ez tapeta kalea non dago. Eta bestea, aitona manu amon batzu egizan ez. Ulertzen dut, baina ez dakititzen. Eta aiek esan ez, jo, no seke, hori gazteaz esan ez, ba, ez dintzute euskaraz esan, baina badena seinale bitartez, zionaz, pues jartzeko bizka frogantze, bestela egon aitek ez hortzi egunez, lagunekin, familiarekin, eta erronka martzen jarri gabe, eta talkak ikusi gabe, baina... Bai, bida, nik uste bakoa azkenean, hoi dala ez, no, esan nahi osoen. Ez, bota, Xabi. Hoi da, nik uste agakoa hoi dala, azkenen batez igual, giro euskaldunetan edo bizitzea bituta gaudenok, joera hoi dakau,
leku euskaldun eta jotzeko joera hori dakau, ez? Azkenen, ba, erosoago egoteko edo erosotasun hori bermatuko diguten lekuta jutegia askotan. Eta nik uste, ekimen honek bai balio izan digula nahi behintzat kontuatzeko gure muga horietatik arago bai errealitatea zein dan. Oinarte nik oso barneatu deneko ni euskeraz bizinaz, baina benetan badekotelako beti be aukera hori, ez? Baina benetan... Ja, ekortan az, un metxu hau banintzen eta erdera zenekienean, benetan txarto pastan eguela, oporretan adibidez, edo, oza, eta olako kasu eposik edidez, oza, euskeraz bakarri jakingo banu zer gertatuko zan benetan, olako milaka kasu hongo azien. Baina, pastan dana da hori, pues, beti eko gula beha aukera hori, izan espainola edo frantsesa, eta orduen beti hauela, konfort zona bat, nik uste. Bai, eta gero bai, aurreko gunean, bueno, lehen komentabotxe Xabiri. Twitterran justo asteraldia zita lehenko gunean eukinamen talka hori datin amenean, kristona monta usala, ez? Osa, kontate, zemate euskarafobia dauen, osa, zeho zer rindu txarto, ez badan ulertu, dinamika ez badan ulertu, ez? Osa, ez nabil inorri txarto begiratzen, ez nabil inorri gazteleraz eziteko eskatzen, osa, bakarrik kontatu dut pasau dana, egia dela, eta bitu zer erantzun, ez? Osa, ez nuen espero. Osa, bapaten ikusten nuen erantzun bat, urrengo erantzun bat. Nik egia esan espero nuen. Nik uste nahiko pedagogia falta dela herri honetan, orokorren, eta alde hortatik askotan emateu, gaina, ekimen honek bai hori azaleratu ez, azkenen, beharroi dakaula edo askotan, barkamena eta guzti eskatu behar deula, euskeraz asteagatik elkarrizketa bat, eta nik uste honek are argiago utzi digula faktore hori, ez? Edo azkenen jutegia da norbaiten gana, lehenengo hitza euskeraz eta badirudi ez dakit iraindu deula nolabait eta beharra dakaula guk barkamen askatzeko eta gaizki sentitzeko. Nik uste alde hortatik, oraindik bai, esan bezala nahiko pedagogia sakon bat falta da laiteko. Bai, esan duzuna justo barkamenarena zenbatetan gertatu zain dira igual euskaraz astea. Eta esatea, ai, ez dut ulertzen dugu. Ai, perdon, lo siento. Gainera super arduratu eta bezala. Bai. Zeo zer txarto egin dut. Ez ki. Bai. Niri behaurrekoan berdin. Eta gainera, diskurtso arriskutsu hori ez, ez dozula behartu behar inor, anistasuna behar da herri honetan. Inor ez dago hemen anistasunaren kontra nabilena da, niri izkuntzesku bideak defendatzen. Eta euskeraz bizina idutela esaten, eta hori proban jartzen. Ez nabil inoren anistasunaren kontra, ez da. Iruziatele, diskurso hori bai dela oso norberan erantzunkizunetik libratzeko gauza bat, ez? Ez dugula inor behartu behar, baina ustot hori dela kurba bat aprobetsatzea egoerataz errezenera joateko edo erantzunkizunetik libratzeko. Edo ulermen orokorran aitzakipean edo askotan beti kaltetuta ateatzean hizkuntza berdina da, oza, beti da euskera. Inoiz ez da gaztelera kaltetuta ateratzen alako egoera baten, alako talka bat gertatzen denean, alako hizkuntza talka bat gertatzen denean, non batak ez dio bestiai ulertzen edo, azkenen beti da euskalduna erdarara, gure kasuan gaztelara edo iparraldekoen kasuan frantsesera pasatzen dena. Orduan, horre bain ikuste, hausnarketa bat eman barra da, hola, ez? Zer bada euskera beti edo euskalduna beti aldatu beharra dauna erdarara eta ez erdalduna euskarara. Nik uste dut, bez aldetik behulertu behar dela, edo zein harremonetan moduen, dauela botere harreman bat bi hizkuntzen artean, eta goitik bera berbaitea, eta oza, goitik bera berbaiteko zen duzu sartu beti gora berbaitean lizentzia bardinek, ez? Oza, euskaldun batek bere salpakuntzataz berbaiten duenan, edo lako aldarrik apen batzuk botaten duzenean, zu erdaldu moduen, konstienti izan basa, zure ama hizkuntza dela, botere duen hizkuntza herri honetako harreman, oza, harreman linguistikoan, orduen, hor badauela bai, botere paperetik, autokritika bat inbeharrekoa, ez? Osa, aldarri hau esan dutela eraso moduen jaso, osa, nire izkuntza arloko privilegioak guztion hau behar dota zela, ez? Nik uste gainea, hain edo, saiatzen ari gana edo bultzatu nahi deuna erabilera izanik, azkenen pertsonei edo ikasten ari dianei, hainbeste kritika inez lortze duna da, erabilera hoi edo erabileran gorakada hoi, moteltzea eta ahultzea. Eta nik uste justo kontrako hain beharra da, hola, norraitek zehozek gaixi esan ezkeo edo gaixi inezkeo, animatu beharra dago, edo modu konstruktibo baten nagian bai kritikatu edo behintzat iritzi edo aldaketaren bat proposatu, baina inundik inoare modu txarrean edo kritikatu. Bai. Ja, bat ez ere, zenbatetan esaten dugu, nik da, karekin da, gainera ez duzu, oza, ez duzu modu txarrean esaten, baina azkenean pertsona horrek jasotan baitu, horrela den horrekin esaten dugu. Joi, sentitzen ez oso deseroso, nahiago dut gaztelani ez hitz egin, eta ja ikasiko dut euskaltegin, baina azkenean nola ikasten da, azkenean, erabiltzen,
eta esan dut kritika konstruktiboak egiten. Nik, osea, badago irlandarra esa era bandei asko gustatzen zaitena eta dio, bueno, gurera ekarrita edo izango litzateke hobe dela euskera hautsia edo euskera okerra erdara garbia edo ona baino, ez? Eta nik uste nahiko egokia dela hitz egiten ari genan inguruan jarraitzeko, azkenen asko zobe dalako kaixo bat edo hitz gutxi batzuk esatea, ezer esatea baino. Gero, nik uste dut bai, bueno, eta kasuari pasau jatzuen, baina norbanako, atzakomentan abena esan bai, norbanako txipaldaketak dakarrela derrigor kolektibo baten txipaldaketa bai, ez? Eta ze importantea dan, bakar, oza, per norbera hori, ez? Edo bakartasun horretan, klik hori egitea, nik uste dut. Bai, nik uste azkenean noin pixkat kutsakorra dala, ez? Hori da. Batek zeo zein ezkeo azkenen bestiak jarraitze jo eta besteak beste bati azkenen nik uste hola kate efektu bat edo sortzeala, efektu domino bat sortzeala eta alde horretatik nik uste bai nahiko positiboa dala ekimena eta bere maitzak sortu ditula, nahi ingurune bai, eh? Nire adibidez aurrekoan, batek galdetu zian, nahi, zer moduz gaztealdiarena, baina galdetu zian gaztelaniaz eta erantzunean euskaraz. Eta esan zian, ai, karo, itzen goizu euskaraz, ez, aldaketa horiek, eta gero, izaten ari dela, oi hartzun piloan, nik ez nuela espero hasiera batean. Bai, bai, bai. Izan zen, hirugarren egunean edo bigarrenean, txemaz, hori blablakar bat hartu nun, eta ez ezaguna, esan nion, bani begonian, ez da, hotxa batik esan zian, ez da gazte aldiko izan, osea, ez ezagun bat, gelditu izena flipatzen, eta ni, boa, eskiz nun espero, imesterako, oi hartzunik izatea, ezakitzuei komentatu dizuetan, zerbait, baina, nik uste dut bai, egoerak berak eskatzen zabela pixkat zehoz herritea, ez? Erne urri barriekin, kalean hainbeste harremanak hain raro dauzen egoera honetan, Euskaraldi begeratuko gada, zehari gune asko itxi die bai, Euskaraldi geratua pixkat eski egite, ez? Nik uste dut gazte perspektibari bai behar zala emotea erantzun bat hizkuntzan arazoari, eta nik uste dut jenteak eskertu duela, ez? Eta gube alusina dugu eta hain, osea, harrekin badaiuen behar zanan seinale, ez? Nik uste. Bai, baina nik uste jendia gehien harritu duna edo izan dela gazte gean faktore horrek, ez? Azken finean asko ketzuten espero edo behintzat askotan entzun izan deu nola leporatu izan diguten ardura gabekeria, axola gabekeria da nadalakua da euskeran aferarekiko eta nik uste honen bidez bai erakutsi diegula izu gazteok bai hemen gaudela eta axola digula gure ardura ere badala eta pres gaudela aurrera jarraitzeko eta euskeran normalizatzeako prozesune bai gure alea jartzeko naiz eta txikia izan arren. Nik uste honek itzen duen potzuen arabera izan lehikela Euskal Herri mailako dinamika bat bai, edo izan lehikela modu masiboago baten antolatzen den dinamika bat, uste dut benetan ondorio bat, oza, potzu eitziten badeuen eta osunarketa hon bat inezkero, izan lehikela oso oso potentea eta inflexiño puntu bat markau aldeuela bueno, izkuntzan historian ez dakit, baina bai, ez? Jardunean edo, nik uste. Bai, bai, nik uste. Zer ibarre dago? Historia, ez que ikusi dut dena. Bai, nik uste, oza, adoz, no, nik, adibidez, zera, lanketa sakon eta hon bat inezkeo, nik uste lortu ezak egula zerbait nahiko baliagarria, hemen nik aurrea, eta, ba, ez dakit, beste gazte batzua igual balio dakiekena, ez dakit. Bai, nik uste motibatu dezakela jendea, ez? Eta gazteak ikustean, igual hori 9 gazte hartu dute horrelako erronka, azkenean ikusten bat zuen jende heldu ezazu. Bai, azar batzuk. Baina ikusten bat zuen jende gaztea implikatuta, horrelako erronka hartuta, ba, motibatzen dituzu gaztetxoak eta gaztea, baino heldu. Bai, azkenean gazte batek gertugo ikuste gaitugu, beste, ba, ez dakit, heldu bat baino, eta hor duen nik uste horreke bai erraztu ezakela, ba, ez dakit, kutxa kortasun hori. Bai,